alaketa. Pista da. Vale. 2028... Hogeiko. Naia, zer da hau? Kaixo kuadrilla! Kaixo. Ana, ekarrizkia zu bomboia. Ez, hemen galdera daia, zuk nire ekarriz. Ni zeratik ekarriko nizu bomboia, zu niri. Ba, nik ez dizkizut ekarri. Ba, nik ez dizut ekarri ere ez. Bueno, baina, ahoa, zapore gozoarekin. Bai. Egituko gaur, zen nahiak gure reportaria dator. Nebukai minutu bat, joko bat. Challengea. Kimetzen jolaza. Eta gonbidatuan hor datorran, Ander Rovira! Gaur irabazi arte telesaiaren denboraldi berriko lehen atala ikusgai dago. Ikusin, San Kontuz. Valentin egunerako serie perfektua. Baina irabazi arte etzen futbolari buruz. Aritz. Ze, asko daude hor irabazi artean, Bai, Zean, zuk norekin ikusiko duzu irabazi arte? Xabirekin. Ai, Aritz, eta zuk norekin ospatuko duzu, Bani badakizu maite minutan nagoela, baina San Valentinen ez dut ezer ospatzeko, osea, paso. Ondo iruditzen zaite, ze jendea agobiatu egiten da San Valentin egunan bukata ez duelako. Ez que gainera hori, gauza bat asmatu eta gaina larri bilorro eri, mida puto dela batzutan. Nik behin zita itzu bat eduki nuen konturatu gabe gaurko egunean. A ber, nola da konturatu gabe eta itxua batera? Begira, konturatu gabe, ze nik enekin San Valentin eguna zela eta zanion. Geratu nahi, eta bera, ostiralean libre. Eta katakuntzpun 8:14. Hori da. Eta itzua lagun batek antolatu zuelako. Eta? Txonpintxa! Bai, nola? sorpresa, izugarrizko sorpresa txarra. Ze, etorri zen pertsona, ozen argazkitan ikusi nuena. Bueno, exagerada. Zerbaitetan egingo zenuten bat. Ba, ez. Bai, etxera joateko gogoetan. Bueno, Ane, horrela hobeto, ze askotan jendea 14an maitemindu egiten da, eta 15ean, ke bomba. Guk bomboiak agian ez ditugu oparituko, baina badugu sorpresatxo bat zuentzat, Nahi agure reportaria data? Bai, eta ez dakit, reportajeko protagonistak hau gozo edo garratz edo ez dakit nola nahitu. Kaixo bikote, begira zein bikote ederrarekin natorren gaurkoan. Irati Marin eta Julen Taboada, ongi etorri kalaskara. Kaixo naia. Zuen maitasun historioa etxetik jarraitu dugu astero. Eta gaurkoan, primerako amaiera emango diogu. Abai? Ze prestatu diguzu? Zita gazi gaizto bat. Gaiztoa. Venga, Naia, zer da hau? galdera batzuk prestatu dizkizuet. Erantzun nahi ez badituzue, plater horren azpian dagoen jaki goxoa probatu beharko duzue. Noiz da bestearen urtebetetzea. Zuk nire badakizu, nik zurea ez? Martxoan da? Zara martxoan, Julen. Ez. Bat, bi, Nolakoa izan da, zuen zitarik txarrena eta norekin. Osea, ginen etzeten pandemia osoa. Editu ginen, baina eske horroroso, porque nik pentsatzen duzala modu batea, eta gero izan zen completamente desberdina. Gauen gelditu ginala parke baten bezala, eta nire kuadriakok zeuden zuaitzaren atzean, izkutatuta ni jakin gabe. Ordenatu aktore hauek talentu gehien dutenetik gutxienera. Kimetze Txabe, Ander Ayerza, Garazi Urkola eta Mikele Arizkorreta. Kimetz bai, kimetz lehen. Venga. Baina asko maite Gero, dut. bueno, denak. Ez egoen antzun behar. Azeitunan likidoaren Baina usaina. mazak eta eskizut pentsatu nahi, Baina sago hartu ez. Kamera itzalita egon direnean, goazeneko norbaitekin musurik eman alduzu, Eta norekin. Zampida. Eta erdizkan entzute badeu, osea, erantzun bai edo ez, baina ez izan zenekin eta jan. Ez igual honekin delatatzen ari gaia Julen, a ber. Nahi zu? Bai. Bia da, Ez dut galdera erantzun. Ez dago maitasun historio goxo bat ospatzea bezalakorik. Eta zueko adakizuen, ni datorren astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan, eta musu pila. Ane, zurea horrelako txarra izan zen, ala... Ba, ez dakiz zer nahiago dudan, Nik uste dut, hau zapore goxakin amaitzeko, maite zaitut gehiagotan esan barko genukela. Lehenengo zita batean? Hombre, a ber, lehenengo zita batean agian ez, baina handik eta 6 urtera ere, ez da? Ja,
nik ez dut asko esaten, baina ekintzekin demostratzen dute. Zuk, segaitik uste duzu kostatzen zaizula. Ez dakit. Agian, etxan ez daukagu ohitura maite zaitut horrela esateko. Ja, azkenan guztia bezala, maitasunaren hizkuntza etxean hasten gara ikasten, ezta? Bai, baina kontuz, esaten ez badigute ere, ez du esan nahi maitez gaituztenik. Ez da gutxiago ere, baina etxean entzuten badugu plazaratzea errezagoa izaten da. Nik aprobetxatuko dut esateko nire gurasoei, maite zaitut gehiago esatea gure ardan gustatuko litzairakela. Venga, Ane, zure ritmora ba, poliki-poliki, nirekin ba. Bai, estiro. Bai, Aritz. Eta lagunekin ere berdin. Eta lagunetaz ari garela, gaur asko maite dugun lagun bat ere badator. Nebukai, agian bideoak batekarriko du horrela maitasun. Ai! Bueno, bikote, argi dauna da modu pila bat daudela maite zaitut esateko, eta modu guztitan esan berdegula. Horregatik ekartzi zuet gaurko bideojokoa. Adi, bagoa zela. Asteontako bideojokoa Stardew Valley da. Baserri simulazio eta rol generokoa. Bideojokoa euskaraz duzu eskuragarri. Gure aitona maiteak bere azken egunetan gutunazel bat eman digu oinordekoz. Egunak goibel bihurtzen direnean irekitzeko eskutitza. 20 urte beranduago gure egunerokotasunean lanez lepo gabiltzala, desesperatuta, eskutitza irekitza erabakitzen dugu. Eta hau aurkitzen dugu bertan. Gure aitonak bere altxorrik kutxunen oparitu digu. Bere garaian bihotza zoriontasunez eta bakez bete zion baserria. Bertara joan eta bizitza berri batekin hasteko. Autobusa hartu eta baserrira iritsiko gara. Ideia zoragarria dela ematen du, ezta? Landareak landatu, arrantzatu, meategiak esploratu, animaliak zaindu, baserriko bizitza guztia antolatu beharko duzu. Hori baita zure lana. Baserria berera ikitzea, loratzea eta inguruko komunitatea berriro berpiztea. Abixatzi zuet ez da lan erraza izango. Binola saiz, inguruko bizilagunen sekretuak eta txutxumutxuak baita baserriaren lan zail eta gogorrak arinduko dizkigu. Ta aitonaren altxorrik kutxunena gure altxorrik kutxunena bihurtuko da. Maite zaitut aitona. Aritz, maitasuna presente dago saio honetan, baina zerbait falta da. Muxu bat. Musika! Egia da, kalaska izateko ez dugu ezerra bestu, Noski, jolas bat ekarri dut. Bai? Begira! Abesti baten hasiera jarriko digute, eta guk zenbat segundutan asmatzeko gai garen esan beharko dugu. Gustatzen zait. Pista da. 2020ko kanta honetan, abeslaria gauzak bakarrik egiteaz nekatu da. Zenbat segundu? 15 segundo. 15. Ez que idari pez. Nik 10. 10? Venga, ba, nik 9. Nik 8. 7. Nik 5. Venga, planto, 5. Venga, a ver. 5 segundu nahiko dira, Bai, nahiko 5 segundu. formala egiten nahi. Zenbatzaldi marraztuko nuke dene betateko betatata. Hori da, Aritz, hori bat. Zein da, baina ez dakit zein da. Obeak bai dira zurekin batera. Hau zer da, ETS. ETS. Eta elkartuko gara Gara berriro. berriro. Bajolasten jarraitzekoan, Bai. Nire txalentxa. Ikusi nahi? Bai, bai. Guai daue. Bueltan da gure zerrenda ja klasiko bat, ez da? Gaur gehiago ezagutu nahi zaituztegu, eta horretarako ekintza hauetatik zein egingo zeuten lehenago, eta zein azkeneko galetuko dizuet, bale? Faltan botan hau zue. Bi hauetan faltan botan hau zuen, nire txalentxak eta. Hemen nago, Unai. Zu Unai zara, ez da? Bai, Naio, saioa, Amaia. Venga, azpiko arropa bera erabili, 2 egunez. Non jarriko genuke? Bean, bean. Azpiko arropa 2 egunez erabili. Hori egin duzu inoizala. bai. Kuarentenan, ez darela konturatzen zenbat egun pasa diren. Entzuten dugu, baina ez dugu juzgatzen. Instagrameko kontua itxi. Desintoxikatu. Oso ondo iruditzen zait, txalo bero bat. Engantzatuta Instagramera? Bai. Guztiok? Txatokerra mezuaz bidali. Bai. Hori askotan pasatzen zaizue? Bai. Etxo niri atzo kontatu zitzaidan. Kontatu. Ezin da kontatu? Hombre, ba. Bai. Bale, hori. Norbaitetaz hitz egitea eta pertsona... Horri, bidali. Bikotekide oiarekin itzuli, hau da, exarekin itzuli. Ez da? Penik txarra ala. Oraindik ez da. Gurasoei maite zaitut esan. Esaten diezu? Bai. Eta askotan bere bai, batzutan bai. Gurasoei zenbatero esaten diezue maite zaitu? Egunero. Egunero? Ere egunero. Ze ondo, ze polita. Ze lagunei maite zaitut esan, hau gehiago. Lagunei gehiago, lotxa gitxiago ematen digu agian. Bai. Aita eta ama maite zaituztet. Oso ondo. Listo, eskerrik asko, Unai. Penalti, Falta. corner, Jokos kanpo. txilena, Baloia. Bueno, listo, Aritz, nik uste dut prest gaudela. super prest, bai. Bueno, orduan zer galetuko diogu gonbidatuari? Futbolari buruz, ala maitasunari buruz. Aritz, zergatik bat aukeratu bietan salsoa badago? Egia.
Guazen ba, salgeatzera. Ostras! Ezi bai, ondo, bai. Bueltan gara elkarrizketen txokoan eta gaur gurean Ander Rovira. Ongi etorri, Ander! Zer moduz? Ondo, oso ondo. Prest, gurekin salseatzeko? Bai, hori beti. Ander Rovira aktorea da eta irabazi artean ikusi dugu urtea hauetan Gorkaren paperean. Baina telebistatik atere bai, zinean eta antzerkien ere aritua zara. Modelo ere bazara, ez da, hor badakigu zerbait. Gaur Makusin irabazi arteren laugarren denboraldia estrenatzen da, eta guk Ander den dena jakin nahi dugu. Zertxo bait, kontatu da? Aurreratu dezakezu. Karo. Bueno, gauza gutxi, baina uste dut denboraldi potente datorrela, batez ere maitasun kontuetan, eta primizian pertsonai berri bat dago. Bai! Ikusi barko dugu, ezagutzeko. Eta zure pertsonaia, bakigu Ainhoa Azpitarteren pertsonaiarekin bikotea dela, eta zuri zerbait generatzen dizu hor pantalla handian zure musuak ikusteak edo zerbait... Grabatu genunean lehenengo aldiz gure musua, izan zela bigarren denboraldiko azken kapituluan, izan zen pixkat arraroa, izan zelako grabazioaren lehenengo astean, eta esan segun zuzendariak, venga, ba, ez dakau denborarik, musukatu behar eta, bueno, ba, esaio txiki bat, eta... Bakigu... Musua eman ginen, ez? Ez izulaiz, izan behar da indartsuago, gozotasun gehiagoekin, mingainakin... Bueno, ba, aktoreak ea, ez? Claro. Eta usnartzen duzu zure maitasun historiak fikzioan zelako impactua izan dezakeen kalean? Bazakita gian toksikoa den, edo ez, edo... Gorka toksiko... Ez? Gorka motxa bat. Zer da, paspantxue? Gorka eta olatzen maitasun kontuak igualez, baina berez irabazi arteko produktuakola, badakigu lortu dugula talde femeninoak egotea futbolean. Begira, kalera goaz, kalean galdera badutelako zuretzako, eta ikusten. Zein izango litzateke zure motxetako kolaborazioa moda diseinatzaile batekin? Sartu gara, moda munduan. Balentziaga, baina estilo klasikoan. Osa, berriak ez. Eta pentsatu zu inoiz zu moda diseinatzaile izatea? Bea, txikian nintzenean, pentsatu nuen, baina gero hasi nintzen marrasten eta ikusen nuen ez zela. Ez. Ez zela nire. Eta kalera bueltatuko gara, ze kaleko jendak beste galdera bat daukazuretzak. Zein da inoiz amaitzea lortu ez duzun pelikula? Bexente, bai, Bai. Ia, ber, bat. Adibidez, mi vecino Totoro, Miyazakiren... Oso mantsoa. Oso mantsoa. Bai, Miyazakiri, hori da gertatzen dena ez Miyazakirekin. Ni geratu nintzen lo. Miyazakirekin. Nik uste dut zuk bakizula. Zinemari guz zerbait bakizu. TikToken ikusi zaitugu ere, bai. Eta gaurkoan Euskal Zinemaren 4 pelikula gomendatuko dizkizuet. Beraz, hauaz. Eta nondik datorki zukrin hau, zinema ikusteko, eta... Ba, begira, ezken nian zerkin munduan hasi nintzen iraitaren erruz. Begira. Aitak ikusiko duenean... Ez erruz. Txikitan ere ematen zidatelako, bueno, ba, kafe antxokira, Bilboko kafe antxokira gotu zelako unentzako antzerki. Laguntza jala zutenean, ba, asko altzatzen nun, eta ez dakit zergatikan, baina genietan nire hartzen zen. Voluntario bat eta Ander, ni. Claro. Eta orain kalera itzuriko gara, eta galdetu duguna da, ea ze maitasun pelikula ez duten gomendatzen. Bueno, nituzke afterko pelikula komendatuko, historia oso aldarra bezala dute, eta ez da eredu oso egokia. Bueno, nik enun ikusiko 3 metros sobre el cielo, ez da gustatzen. La Bella y la Bestia eta Pocahontas oso maitasun toksiko batzuk adierazten dituztelako. Titanic zeren tostoi bat da eta erdian lo gelditu nintzen. Bai. Bueno, ni ez hitzaidana bat ere gustatu, bada, a través de mi ventana. Wow! Behar hori pertsonatekin egotea denbora guztian, ez ikusi. Ez ikusi, directamente. Ikusi, boikot. Ander, gonbidatu guztiekin jolas bat egiten dugu, eta horrek izan nahi du kimetz horratzean ja egongo da, prestatzen egongo da, ja. Bai, beraz guere, prestatzera joango gara. Vale. Kaixo, nire kalasker maiteak. Ene ikimetz. Bueno, zer moduz, ondo? Ondo? Beldurrakin. Ontxarte, ondo? Baina hori ikusita... Joku ondako protagonistak izango direla galtzerdi luze batzuk, hauek bezalakoak. Pelotak, eta hemen ikusten dituzuen urbotila hauek. Buruan jarri beharko dituzue galtzerdi hauek, eta lehenengo 4 botilak botatzen dituenak irabazi egingo du. Anepe lehenengo Anderrekin lehiatuko da, eta gero Aritz Anderrekin, beraz, dobletezok. Doblete, Bueno, prest? Bai, esan beharko. Zuek prest? Bai, Aritz, Eta etxean prest? Bai, hau. Ba, guazten jokura. 3, 2, 1...
bat, guazen! Ander, bueno, mesedez. Ez du ematen irabazi arteko azarenik. Anepe topera, disparitea, baina... Ondo, Ander, biga bat! Epa! Ditzen dut Anepe, baina gaurkoan ez da zure eguna izan. Ala! Ea, ba, presa denean. Bai. Ostras. 3, 2, 1, guazen! Bera. Ari. Epa, biak batera. Oi, vaya mugitu! Ari. Ander, gaizki hori zara, irabazi arteko azarenik mesedez, Galdu arte! Toma! Sentitzen dut, Ander, baina aritz abilago ibili dazu gainera trampak egin dituzu. Eta berak baina mugitu du. Bueno, nik gauza bat esango dizuet. Epailean ni naiz, jokoan irea da, nik proposatu dut, beraz, garailea ere nik aukeratzen dut. Eta gaurkoan esango dutzuk puntu bat aramazu, Anderrek beste bat, eta esan beharra daukat legalena Anepe izan dela. Beraz, garaitzen ofiziala Aneperi Bueno, lagunok, hauxe izan da guztia, urrengo astean joko gehiagorekin etorriko naiz, eta espero dut gustatuko zaizkizuela. Eskerrik asko, Kimet. Urrengoan, txintxoago, Bueno, ikusiko dugu, pentsatuko dut aste osoa daukat, beraz. Beste bat arte, maitia. Eskerrik asko. Agur, Kimet. Bueno, heldu gara saioaren amaierara, Ander, nola egon zara? Oso ondo eta mila esker gomeatzen. Naiz da galdu. Bai, bueno, txuetan. Ez dira bueltatuko. Batzuetan irabazi arte eta beste batzuetan galdu arte. Eta gogoratu, irabazi arteko 4. denboraldiko lehen atala gaur egongo dela ikusgai, jarraitu zaretan, Ander Rovira, irabazi arte, Aritz, Anepe, Kalaska, Makusi, guztiak. Eta gogoratu, datorren astean, Kalaska gehiago hemen. Aio pala jo. Agur, agur. Agur.